Bide batez, eskerrik asko etortzeagatik. Maiatzaren azken astelena dugu, hilaren 29 eta 29 gaur ez? 29 barkatu. Eta gaur bukatzen da ikasturte honetako hitzaldiko ziklo hau. Amaitzeko gaurkotasun handiko gaia, era berean garrantzi handiko gaia ekarri dizuegu. Bizitzarako ezinbesteko elementua da, eta aldi berean gero eta urriagoa eta mehatxatuago dagoena izango dugu mintzagai. Uraz ari gara, jakina. Hurrengo minutuetan aztertuko ditugu Agenda 2030ko garapen jasangarrirako helburuak uraren ikuspegitik. Agenda honek 17 helburu jartzen dizkigu garapen jasangarria bideratzeko erronkan. Arriskua dago helburuok modu isolatuan ulertzeko eta ez kate bereko katebegi modura, hegoan bezala iparrean ere. Hitzaldian zeharkako begirada kritikoa emango diogu agendari, ura ardatz hartuta. Hori guztia gure hizlariaren eskutik, Iñaki Antigüedad Auzmendiren eskutik hain zuzen ere. Bilbon jaioa, geologian doktorea eta hidrogeologian katedraduna da. Euskal Herriko Unibertsitatean ari da 1969tik. Irakaskuntzan eta ikerkuntzan beti ura lurralde uztarriari lotutako gaietan jardun du. Eusko Jaurlaritzak oinetsitako ikertalde kontsolidatu baten arduraduna da. Talde honetan, ura ardatz eta uraren esparruak ikerketa bide hartzen dituzte. Ibilbide horretan, hainbat proiektutan hartu du parte, autonomikoak, estatukoak eta europakoak. Hoien ondorioz, artikulu zientifiko ugari argitara emanez. Guztira, 15 bat doktorego tesi zuzendu ditu Iñakik. Taldean landutako ikerketa ildo nagusi bat aipatzeko ur sistemen dinamika, ibaiak, akuiferoak, ezeguneak, fluxu eta materia aldetik kutsadura sedimentuak. Funtsean, saiatzen dira uraren bidez lurraldean eragina duten jarduerak aztertzen, eta hori guztia diziplinarteko ikuspegi batetik lantzen. Azkenik, garrantzia ematen diote jakintzaren edapenari eta jardunaldi askoan hartu izan dute parte, bai Iñakik, bai taldekideek. Gaia sozializatuz, ura iraunkortasunaren ardatz hartuta. Adibideko honena, gaurkoa. Jarraian Iñakiri pasatuko diotitza, eta esan bezala 2030ko agenda ardatz hartuko du, modu kritikoan ikusiko duzuenez. Einstein ere azalduko da tartean, eta Iñakiren azalpenaren ondoren galderen txanda irekiko da. Iñaki, mesedez, nahi duzunean. Bale, eskerrik asko, eta arratsaldeon, besterik esan baino lehen, gaudela. Bueno, lehenengo gauza, Rosa eskertu egiten dut, egin duen aurkezpen luze hori. Titulua, bere gaipatu dut, hortxe daukazu, ez? Nire zalantza hasieran zera da, zuek agenda, parentesi bat zabalik, ni lehen horretaz egon nahi Rosarekin, ni ohitura daukat agenda esateko, geologia esaten dudan bezala, baina igual agenda edo geologia edo hori ohituraren parte da, eta orduan batean edo bestean atarako da. Zuek 2030 edo 2030 agendaz badakizue zer entzunda daukazue? Horregatik, segun jendea horretan sartuta dagoen, ala ez dagoen, abia puntua edo bidea bera arinago edo astiroago edo... Ideia da agenda hori nondi datorren zertan den
ni ikuspegi kritiko batetik presentatuko dut agenda hori, nire ikuspegitik, zer esanik ez, eta hor tituluan bertan esan nuen bezala, ni agenda horren garapen helburuak eta orain sartuko gara ni uraren ikuspegitik aztertzen dut. Hor badago energia, badago elikagaia, nekazaritza, badago pobrezia, badago miseria, badago kutsadura, badago klima aldaketa. Bueno, niretzat beti ura izaten da neko transversala helburu, orain azalduko ditugun helburu horietan. Eta horre Rosak irakurri duen horretan, hori orain dela 2 hilabete egin zidaten, luzatu zidaten gonbitea gaur hona etortzeko, eta proposatu egin zidaten gaia ere. Eta proposatu zidatenean izan zen, bueno, Iñaki, agenda 2030 eta modan dago, eta hor badago 17 helburu, hoietatik bat 6. dela ura. Eta ura, bueno, Iñaki, zeu etorriko zadio, bueno, kieto parau. Bai, joango naiz, niretzat ere bada erronka, prestatzea, eta beti nago ikasten, naiz eta urte asko irakasle izan, ikasten beti, eta esan nuen bai. Baina ni ez naiz dedikatuko 6. helburu zehatz horretara, naiz eta hori zuzenean izan ura. Gehiago nahi dudalako edo behar dudalako gehiago alako zer transversala, ondo ulertzeko agenda horren nondik norakoa. Eta, bueno, horbeko partean, hori ez da, gehien bat, zuek ez da egitortik irakurriko duzuen ala, gehien bada, ni neuk gidatzeko nire diskursoa, ez? Baina hor ipini dut, dokumentu batetik atarata, testu imaginatu alduzuenez, agenda honen testua, letra asko dauka, simplifikatu egingo dugu, baina batzuek pentsatu dute agenda dokumentu hau atera zenean, eta atera zen 2015 urtean, orain agertzen den bezala, testuari behintzat erreparatuta, nire horretan egon daiteke konforme, hemen esaten den honetan. Agenda honek, edo agenda hau, inflexio puntua izan daiteke. Inflexio puntua. Zer esan nahi du horrek? Bueno, gauzak ikusteko inflexio puntu bat. Benetan sinistuko bagenu agenda honetan esaten diren gauzetan eta helburuetan, ezta? Eta inflexio puntu zergaitik, agenda berak nolabait maigainean jartzen du iraunkortasuna, eta hor beste bigarren parentesi bat zabalduko dut, ze titulua ikusten duzuenez garapen jasangarrirako helburuak, ez? Inglesez hau da dokumentuaren azala, Agenda 2030 para el desarrollo sostenible. Eta euskeraz, ez dakit nizue zelan esaten duzuen, baina batzuek Jaurlaritza bera, Eusko Jaurlaritza gehien bat jasangarri edo jasangarri esaten du, gero garai batean eta iraunkor, zue zelan esaten duzue, jasangarri, iraunkor, ni bietara ere abiltzen dute, ez dauka problemarik. Horregatik hemen iraunkortasun jarri dut, tituluan mantenitu egin nuen Jaurlaritzak jartzen duen hori. Gero orain ikusiko duzu Jaurlaritzaren dokumentua eta, jasangarri edo. Horren, karo, oso errez esaten da, oso egunean zehar gure elkarrizketetan edo testu zeozer idazten dugunea, hori jasangarria da, hori dana da jasangarria. Jasan ezina den ere jasangarria da. Horren ikustu dut badagoela agenda 2030 ulertzeko eta aurretik izan diren beste agenda batzuen porrota bera ulertzeko garrantzi gehiago eman beharko genieke hitzei. Hemen hitz asko eta asko denok erabiltzen ditugu eta hala ere ez dugu elkar ulertzen. Zergaiti, ez dugulako modu berean hartzen hitzen zera. Eta hoietariko bat izan daiteke jasangarritasuna, edo nahi baduzue iraunkortasuna, zer demontre da. Eta nik uste dut horretan sartzea eta gehiago sakontzea hitzen esan nahietan, esan guretan, importantea dela, ez da. Hau uste dela. Bueno, ni abia puntu bezala, agendan zaharta horretik,
Ni orain dela urte batzuk eta ja nire hitzaldietarako badira diapositiba batzuk beti sartzen ditudanak. Sentitzen dudalako ni gustora geratzeko behintzat. Hau da dokumentu bat, Europako dokumentu bat, Europa, nazioarteko elkarte batek aspaldian ataratako dokumentu bat, orain dela igual 6, 7, 8 urte, eta dokumentua zen Global Challenge hori da euskeratuta arrisku globalak. Ez dakit hori entzunda daukazen, baina gero eta gehiago entzuten da, arrisku globalak. Karo, arrisku globalak orain dela 5 urte esan da, jende asko igual ez zuen ikusiko. Klima aldaketa bada arrisku global bat. Baina klima aldaketa aparte igual, baina azkeneko 4 urtetan, 3 eta piko, etorri zaigu pandemia bat, osasun pandemia bat, etorri zaigu energiaren beste pandemia bat, elikagaien pandemia bat. Orduan, gero eta nik uste dut modu batean edo bestean deitu, baina nik uste dut gero eta konstienteagoak garala, badirela arrisku batzu mundu osoan ematen direna, naizta ez diren berdin sentitzen, bademagun Afrikan eta Europan, esate baterako, ez? Horregatik dokumentu honetan, aipatzen ziren 5 arrisku edo arrisku dena erronka ere bada, arrisku global, klima aldaketa, hau da gehien bat ezagutzen duguna. Ez badugu ezer egiten mende honen azkenerako batazbesteko temperatura airearena 2 gradotik gora igoetik eta orduan hori nahiko ezaguna dugu komunikabideen bitartez, ez? Igual hain ezaguna egunerokoan ez zaigu egiten elikagaien krisia, nahiz azken bolada hontan batez ere Ukrainiako inbazio bat hortik etorri den merkatuaren gorabehera batez ere elikagaietan, hemen esaten da, zenbat milioi persona munduan ez daukate behar besteko elikagairik, gutxienezko elikagai zer hori bizitzeko, edo osasuna, horretik dino, pandemiarekin asko ikasi dugu. Agerian utzi digu pandemia horrek, lehenengo mundua omen garen honetan ere ez garela hain, Xabier Lete kantan esaten zuen bezala, ez gara hain onak benetan. Eta orduan osasunean, hor ere esaten da, hemen dago jarrita, 6 milioi children, 6 milioi ume, hiltzen dira urtero munduan osasunez, osasun faltaz, hobeto esan da. Askotan izaten da urari lotuta. Urtxarra edo kutsatu edo dena dela, ura bera. 700 milioi persona ez daukate ura eskura, edo saneamendu, orduan jende gehiago da. Energia, zenbat jende munduan milioi eta 300.000 persona ez daukatela bere etxeetan elektrizidaderik. Hau dana, 6 urte, orain datua jarriko bagenituzke, hor datuak, kurioso bada ere, okerrera egingo zuten, ez 21. mendean pentsatu ziteken bezala onera, ez da. Horrek esan nahi du, eta ez dakit konturatzen garen ala ez, eta oso lotuta dago agendaren helburuekin, eta da, amodioan bezala hemen ere antzeko parezido esaliteke, ez? Garela atzo baino gehiago eta bihar baino gutxiago, baina zaurgarriak, vulnerableak. Oso vulnerableak gara. Eta hau, edo galdera modura jarriko bagenu, honek beharko luke 2 ordu ez, 4 ordu, 6 ordu, zergaitik 21. mendean, inoizko zaurgarritasun edo vulnerabilitate handiena daukagun. Eta ez nago esaten Afrikan, ez Europan, gurean, hemen. Hemen ere. Orduan, karo, badauzkagu hor erronka importante batzu, arrisku diren erronkak, eta hor askotan, eta nik uste dut, agenda 2030 horren aurretik izan diren beste izen batekin. Baina izan diren beste agenda batzuek izan duten porrota, ez dutela lortu, jarritako denboran, jarritako helburuak, neurri batean da, askotan eta inertzia aritzen garela, nahi dugu aurrera egin, iesaldi batean, baina ez gaude pres aldatzeko gure bizimodua edo, badirudi bizimodu bakarra izan daitekela ona badata da gurea gaurkoa, hor dago. Orduan, hau da Jaurlaritzaren dokumentua,
Agenda Euskadi, Euskal Ekarpena, garapen jasangarri agertzen da zera. Eta orduan, horre esaten da, abia puntu bezala, Nazio Batuen erakundeak aprobatu zuen dokumentu hau, eta da, aprobatu zuen 2015ean, eta orduan zen, 15 urtetan, 2030 bitartean, ekintza plan universala mundu osoan, ekintza, hau da, gauzak egin behar dira, ez teorian, praktikan, ekintza plan universala integrala, eraldatzailea. Eta eraldatzailea, hor azpimarratu du gehiago, ze dokumentu, ingelesezko dokumentua, Nazio Batuek eta atara zuten hortan, agendaren gainean jartzen dute, transforming hau da, mundua eraldatu, transformatu edo transformatzen joan behar dugula nahi badugu hau lortu. Orduan, transformatu, hori da beste galdera bat, ez? Transformatu, zelan izan daiteke zerbaiten transformazioa, ez badugu zerbait hori aldatzen. Inertziagatik eta ez dugu nahi aldatu, baina nahi dugu transformatu. Hor askotan hitzekin dago arazo bat, ez da? Orduan, zein da, ekintza plana, universal, baina zertarako, orduan, helburua, agenda daukan helburua da, mundu osoan giza garapena bultzatzea. Giza garapena, desarrollo humano, bidera agertzen da, kontzeptu hori. Bultzatzea, bai gizarte mailan, bai ekonomia mailan, eta bai ingurumen alorrean edo ingurumen mailan. Eta hor jarri dut irude, ze askotan dago esan da, garapen jasangarriak 3 dimensio dituela. Soziala, ambientala, environment edo ingurumena euskeraz, eta ekonomia, ez? Eta hori jende guztiak ez edo, 3 erronka. Ingelesez ondo geratzen da, ze 3 hasten dira letras, etikoa edo gizartea, ekonomik eta environment ingurumena, ez? Baina hemen badago gehitze bat agenda honetan. Eta da, hain zuzen ere, agenda indarra ematen dio kontu honi. Egin behar diren eraldaketa hoiek, ekintza hoiek egiteko, hasi behar dira egiten lekuan leku eta herritarrengandik gertuen dauden lurraldetik. Ez agenda askotan jendeak, agenda, gixajoak Afrikan, edo ez parkatu, agenda mundu osorako da. Nik esango nuke, Afrika daukan arazorik larriena da Europa. Eta Hego Amerika daukan arazorik handiena, Ipar Amerika da. Orduan, pentsatzea arazoa eurena dela, ezin dutela gure mailera iritsi, oker hasten gara analizia egiten. Baina, nik hau bai azpimarratu egiten dut, horregatik jarri dut, ez bakarri garapen jasangarriaren 3 dimensioie, baizik eta 3 dimensioiek ez direla mundu horztakin non, ez, bai ekonomian, bai gizartean, bai ingurumen kontuetan egin behar da, hainbat gauza, transformazio horretan egin behar dira, baina lekuan lekutik hasita. Horregatik bat ele hau, izango litzateke 3 dimensio bai, baina lurralde zehatzetan. Gauzak ez dira, gazteloak ere ez dira airean egiten. Orduan guk egin beharrekoa gure lurraldean. Kasu honetan, Euskal Herria, Araba, berdin zait, baina lurralde zehatz batean. Eta, segitzen badugu hor, eta hemen agertzen da gauza bat interesante. Parkatu. Garapen jasangarri agenda honek berriro heltzen die 2000 eta 2015 urte tartean ezarri ziren 1000 urtekoko garapen helburuei. Horregatik lehen esan dizut, agenda hau ez da berria. 2015ean aprobatzen du Nazio Batuen erakundearen goi bilera batean, 15 urterako da, baina 2000 urtean beste agenda ez zeukan izena orduan, baina beste plan bat aprobatu zen 2000-2015. Eta hori garai batean neko famatua edo, gurean ere, erderaz orduan zen los objetivos del milenio. Ez da egiten zunda daukazue, los objetivos del milenio, 2015erako lortu behar da, pobreziarekin haitu ez eta baina, heldu zen 2015 eta
ezarritako helburu batzuetan bai egin zela aurrera, baina ez, inondik inora ere behar zen moduan, eta horregatik Nazio Batuen erakundeak, bueno, goazen ikasten, zera, eta beste 15 urteko plan bat, eta hori da agenda oraingoa. Orain berriro, baina, karo, hemen kontua da, oso zaila dela topatzea dokumentu bat ofiziala, non halako 1000 urteko programa, 15 urteko programa honen nolabaiteko kritika egiten den. Esan egiten da, ez zirela helburuak lortu 2015ean. Ez zirela lortu, batez ere lehenengo munduko, hau da, ipar hemisferioko estatu garatuek, ez zutelako behar beste dirua jarri mai gainean, eta orduan dator, bigarren zera aldaketa batzuekin orain ikusiko dugun bezala. Baina ez da gauza bera lehengo 1000 urteko zerau, ez da gauza bera hau eta agenda da honen jarraipena, baina egon dira gauza batzu bintzat ikasi egin dituzte nazio batuetan. Eta bueno, hor esaten da, agenda honek 5 esfera jartzen du hemen, jartzen du personak zentroan jarri behar direla, hori esatea erreza da, planeta osoan egin behar dira gauzak, pakea, bai, lankidetza, eta jartzen du, Jaurlaritzaren euskerazko bertsioan jartzen du oparotasuna. Oparotasuna da 5 esfera, ez? Eta jartzen du, oparotasuna zer da? Gizaki guztiek bizitza oparo eta osoaz gozatzeko bidea izan behar dute. Hori bermatu behar da. Bermatu behar da, gizaki guztiek bizitza oparo eta osoa gozatzeko. Tortiator oparotasuna. Ni lehendik ere esana dizuet, ni oso zorrotza naiz hitzekin. Ez baditugu hitzak, kontzeptuak argitzen egon gaitezke deno batzuk zuria defendatzen eta beste batzuk beltza. Hitz berak erabilita. Eta oparotasuna, joan nintzen ingelesezko bertsiora, Nazio Batuen bertsio genengoa, berzio ofizial, bueno, erderazkoa ere, ofiziala izango da, baina ni ingelesezkora joan nuen, ez? Eta hor agertzen da, people, planet, peace, partnerships, 5P, ingelesez, 5P geratzen dira, eta hau da prosperity. Eta karo, ni prosperity eta oparotasuna ez dut uste inondik inora gauza bera direnik. Eta gauzak ez badira argitzen, oparotasuna jartzen dugu helburu bezala, eta karo, segun zelan elbertzen dugun, igual ari gara espirituaren kontra, ez da. Hau da, 1000 urteko garapenak, 15 urteko zera, eta hau da oraingoa. Diferentzia batzuk badira. 1000 urteko garapen helburua Nazio Batuen erakundeak berak kidatu zuen, eta batez ere garapen bidean edo garai batean ni gazten nintzela eta 3. mundu esaten genuen herrialdei begira zegoen, ez, hau da, hego hemisferioko herrialdei, ez iparrekoei, eta batez ere errenta bazuko herrialdei begira, helburua pobrezia murriztea. Oraingo agenda honetan, estatu bakoitza dauka bere ardura, eta planeta osora zabaldu da herrialde guztientzat, hemen 8 helburu markatzen ziren, hemen dauzkazuen 8 hauek, eta helburu bakoitzak bazituen helbide batzu bere baitan, ez da? 8 helburu, 21 helbide. Bueno, 15 urte pasata, dira 17 helburu, hauek dira, orain leku guztietan agertzen zaizkigun koloreak mantendu egiten dira, hauek dira ofizialak, 17, eta totalean, euren barruko helbideak eta kontutan hartuta, ia 170 helbide zehatzagoak. Beraz, zehaztasuna handiagoa dago orain, helburu eta helbideetan, lehen baino. Eta orain estatu guztie daukate ardura, helburua ez da ja pobrezia murriztea, hori helburua bada ere, helburua da leku guztietan garapen iraunkorra lortzea. Giza garapena, lehen esan dugu 3 dimensio horietan, lurralde bakoitzan, eta bardaz. Baina, claro, diskutitzeko da, oraindik zer den garapen iraunkorra.
Eta, bueno, hemen dira, ez? Orain, karo, lehen esan dut, ez? Ni kritika gutxi ikusten dut zergaiti 2015an ez ziren lortu ezarritako helburuak. Eta ni seguru nago arazoa funtsezkoa ezela izan pobrezia jasaten dutenen aldetik, baizik eta behar diren baliabidea jartzen ez dituzten edo ez ditugunon aldetik, ezta? Eta orduan, gauzak horrela, suposatzen dut, ikusteko dago, baina 2030an ez nuke harrituko beste zerbait, beste 15 urte, beste zerbait, gauza batzu bai, egingo dugu aurrera, baina benetan erradikal izan zentzu honean, hau da, arazoen sustraietara, erroetara joatea eta hori inertzia handiegiz ari gara jokatzen. Eta, hemen berriro agertzen da Jaurlaritzak, hau kasi da euskaratuta jatorrizko bertsiotik, ez? Eta, garapen jasangarria, oparotasuna lortu behar dugula, oparotasuna, eta gero hemen bestea beste jartzen du ere hazkunde jasangarria. Eta hazkunde jasangarria ni benetan hazkunde jasangarria entzuten dudanean, baina txikitatik esango nuke, zeaia oio pikorra sartzen zait. Ze ez da berdin, desarrollo sostenible eta crecimiento sostenible. Ez da berdin garatu eta hazi. Ez da beti garapen, ez da berdin garapena eta hazkunde. Baina hori hizkuntza guztietan ez da berdin. Ez da berdin. Hazkundea. Eta hazkundea esaten dugunean, badakigu zertaz ari garen, hazkunde ekonomikoa. Barne produktu gordina, horren hazkunde jasangarria urtez urte. Eta hori bizitzen ari gara orain, esaten badigute 2024an barne produktu gordina tendentzia dela jaistea, hartzen dugu notizia txar bezala, baina ez da mantenitzea ere txarra da, izan behar da ez haunditu, barkatu. Mundu hau finitua da, hori esan da dago, baina ez dugu sinisten, baina berdin da zer hartzen dugun, autoelektrikoa, arazoa daukagu edo urarekin, edo energiarekin, edo daukagu arazoa lignitoarekin, edo daukagu erregaiekin, edo berriztagarrien alde daukagu litioarekin, daukagu kobrearekin, daukagu... Eta orduan, mundu finito batean hazkunde etengabea defendatzen duena, edo trampan ari da, solitarioan trampa egiten, edo bestela da, jesarri gaitezen eta argitu dezagun gauzak zer diren. Horregatik hemen, esan dizuet, oparotasuna, Elhuyarriztegia, Jaurlaritzak bultzatutako Elhuyarriztegia, oso ona, por cierto. Begiratzen duzu oparotasuna eta agertzen da beste abundantzia. Oparo, eta ni beti holan ulertu du, begiratu bari, ni oparoa abundantzia. Igual dialektoren batean izan daiteke riqueza, fertilidad, baina generosidad, vale, baina funtzean ikuste dut euskaldun guztiok ulertzen dugula abundantzia. Karo, zu basoa dio, eta prosperidad zer da? Eta agertzen da oparotasuna. Eta karo, gauza bera da prospero eta abundante. Zekao, ez da berdin helburu bezala jartzea prosperitatea edo jartzea oparotasuna. Jendeak oso modu diferentean ulertu ezake. Eta badago Uruguaiko hau Pepe Mujika, ezagutzen baduzu Pepe Mujika, bera asko idatzi du, eta bera beti idatzi, eta prosperidad, bera sekulan ez du esaten abundantzia. Prosperidad. Ze abundantzia dago lotuta hazkunde, jasangarri, eta ni beti noa, zera ez? Badago liburu bat, Britainia handiko gobernuak eta orain dela hainbat urte talde bati agindu zion akademiko talde bati egiteko, eta atara zuten dokumentuan, nire ustez oso ona, orain dela ja 10 urte, pasatxo, eta zen prosperidad sin crecimiento. Hau da, sin abundancia. Ekonomia para un planeta finito, orduan zu, garapena eta hazkundea gauza bera da. Egon daiteke ongizatea garapenarekin, baina etengabeko hazkunderi gabe. Hemen askotan iraunkorra, jasangarria, eramangarria ere askotan esaten da. Garapen eramangarria. Eramangarria, iraunkorra eta basoa hiztegira. Ni asko erabiltzen dut hiztegia ikusten duzuenez. Iraun. Zer da iraun? Egoera berean jarraitu. Claro,
esaten baduzu garapen iraunkorra, zer da, dagoena mantendu, egoera berean jarraitu. Izaliteke, gogoratzen nahi Jaurlaritzak egin zuela kanpaina bat Gabonetan edo konsumoa, eta zen, erderaz, konsumo sostenible. Eta euskeraz zelan jarri zuten, konsumo iraunkorra. Horren baten batek ulertu dezake, dela, egoera berean jarraitu, konsumo. Handi gutxira, nik uste dut, hainbat kritika jaso eta jaso zuten, jarri zuten, parkatu beste, konsumo arduratsua. Ez da berdin iraunkorra eta arduratsua. Responsable. Baina gero, iraun eta jendea zentzu honean garapen iraunkorraz ari denean, zan nahi du desagertu gabe mantendu daiteken zerbait, hau da gizarte edo garapen bat nik ulertzen dut iraunkorra dela baldin eta denboran mantenitu egin daitekena. Baina hazkunde iraunkorra ezinezkoa da, ezin da mantendu hazkunde hori, ez da hazkunde intelektuala, da hazkunde baliabideak erabiltzen dituen hazkundea. Eta horregatik inportantea da desberdintzea garapena eta hazkundea. Garatu eta hazi, hemen gaudenok eta egunero ari gara garatzen, hilarte ari gara garatzen. Baina hilarte ez gaude hazten, Eltzen da momentu bat, non, ketu barau, eta igual azten zara berantza. Baina segitzen zara garatzen. Eta hori azkoeren iztegi oso ondo geratzen da, arrantzale garatua. Garapena ez deko mugarik. Hazkundea bai. Baina ez du onartzen edo horre gauza asko, eta karo, ni esaten da sostenibilidad, ni lehenengo galdera egiten dudana, segun honauen da, zer da iraun arazi nahi duguna. Ez badugu argitzen zer da, edo zer den iraun arazi nahi duguna, ba zure iraunkortasun hori, eta nire iraunkortasun hori, eta are gehiago, iraun, hirugarren adiera, egoera txar edo nekagarri bat eraman, jasan. Eramangarri, jasangarri, ni goratzen naiz Bizkaian orain dela urte asko, bizkaitar batek, kostako batek esan zia, joinak, ni hori, garai hartan ni ohitura neukan, orain igual gehiago iraunkorra, garai hartan jasangarria. Mutila, ni baino urte batzuk zaharragota, garatuago, berak esan zian, niretzat jasangarria gogoratzen du nire ama txikita, ez zaitu jasaten, pum, eta bi muturreko. Eta nire zeu, bitu, ez da ideia txarra, batzuk desarrollo sostenible esaten dutenean, esaten ari direna desarrollo soportable. Eta ez da berdin, sostener eta soportar. Orduan, argitu beharko genuke, hitzak nahi duzuna, baina kontzeptuak pentsat argitu, ez da. Iraunkortasuna, badago, ni gusto irakurri ditut, ehundaka edo dozenaka definizio. Eta hau importantea da, ze agenda 2030 beti dago, garapen iraunkorra, garapen, jasangarria, garapen, baina zertaz ari gara. Eta badago, ez dakit zagutzen duzuen, Roberto Bermejo, hau da gure unibertsitateko ekonomialaria, berak idatzi zuen liburu bat, la transformación hacia la sostenibilidad, oso interesantea, eta berak definitzen zuen sostenibilidad oso luzea, baina niretzat importantea, capacidad de un sistema para adaptarse al entorno. Adaptarse al entorno. Hazkundeaz ari garenean, horren aldeari direnek, esango luke, capacidad de un sistema para adaptar el entorno. Adaptar el entorno a lo que queremos. Ez da berdin, edo adaptarnos. Guk hemen badaukagu ez dakit zenbat eguzki ordu. Claro, baten batek nahi badu Monegrotan urrengo neguko olimpiada egin, eski jauziak eta Monegrotan, edo Saharan tindufen, posiblea da. Claro, teknologia kontua da, posiblea da. Eta nahi baduzue munduko bira ez dakit zer amaitzea, belauntziena edo amaitzea Manzanaresen Madrilen erdian, egiten duzu bide bat, da, diru inbertsio kontua. Baina gauza batzuk ez dira arrazoizkoak, ez da. Orduan berak esaten du, capacidad de un sistema para adaptarse al entorno, contempla las dimensiones económica y social, bidimensioie, eta el deterioro ambiental, que son responsables. Incorpora los aspectos sociales, empleos, pensiones, hori dana sartzen da sostenibilidadearen barruan.
Se trata de determinar las transformaciones necesarias para que nuestras sociedades puedan mantenerse en el tiempo. Hori izan da hiztegiaren definizio bat, mantener en el tiempo, bigarren erdikoa. Eta, claro, transformaciones necesarias, baina eske agenda dio transformando nuestro mundo. Hemen igual hobeto pluralean nuestros mundos, planeta honetan mundu bat baino gehiago dago, ez? Eta horregatik, niretzat batzutan hitzekin jokatzen edo krisi batetik bestera goaz eta esaten dute, kontu ez da inbeste nola atera krisitik, baizik eta nora sartzeko. Osa, leku eregoera batetik ataratzen garenean, nahi dugu atara, baina nora sartzeko. Eta gaur egunean inoiz baino gehiago erabiltzen da transizio hitza. Jende guztiak erabiltzen du transizio hitza. Transizio, transformazio, bale? Baina norantz joateko. Zein da kritika gogorrena aldatu nahi dugun horretan, ez da? Horregatik, Rosak aipatu du, Einstein eta aipatuko nuela, eta hemen daukazu, Einsteinek, miren du zautzen, baina berak esan zuen, utzi zuen idatzita behintzat gauza bat, nietzan funtsezkoa dena, eta da, ezin da arazo bat konpondu, arazoa sortu duen pentsaera beretik. Eta nik uste dut, asko eta asko ari direla, agenda 2030 eskuan, garapen jasangarria lortu nahian, baina inondik inora ere kritikapean edo benetan halako karrera batekin atzera botatzeko, baster usteko, oraingo egoera insostenible honetara eraman gaituzten pentsakera hoietatik, ez? Orduan, hauek dira 17, ja berriro gatoz agendara, 17, pobrezia desagerraraztea, gozerik ez, osasuna eta ongizatea, energia irisgarria, lan duina, hazkunde ekonomikoa, ekoizpen eta konsumo arduratsuak, klimaren aldeko ekintza, itxaspeko bizitza, lehorreko ekosistema, ur garbia eta saneamendua, horretik, Iñaki, 6. ura da. A ber, hor dago. Genero berdintasuna, hezkuntza, bakea, eta 17. da, hau dana mundu mailan zelan antolatu, ze aliantza, ze hitzarmen, ze... Karo, eurek ere onartzen dute, agenda idatzi zutenek, eta aprobatu zuten, argi eta garbi izan zuten, arriskua bat zeuela, Rosak aipatu du hasierak horretan, eta da, jendeak eta banan hartzea. Nirea da 6. hidrologoa naizela. Zurea da ez dakiz zer. Ez dago modurik, hau edo bestea, konponbidean jartzeko baldin eta beste batzuk ez badira aldi berean. Horretik, leku guztietan agertzen da, izaera integratua zati ezina dutela helburu hauek, ez da? Eta gero gainan holan jartzen dute, eta ni oso ondo iruditzen zait, badira, hemen daude 17, badira batzuk, nolabait, biosferari, hau da, ingurumenari lotuta, badira beste batzuk gehiago gizarte dimensio sozial horretakoak, eta gero ekonomikoak. Eta begiratu, ze forma daukan hone, eta bat natore, ontsa sinatzen du nik hau. Ingurumena, gizartea eta ekonomia. Claro, ohikoena da, eta segurazko behin baino gehiagotan ikusiko zenuten, leku askotan agertzen da, irudikatzeko, bisualean irudikatzeko garapen jasangarria zer den, holan agertzen zaigu, leku askotan agertzen zaigu, holako zera. Eta jartzen du, zer da garapen iraunkorra kasu honetan? Zer da? Bada, ekonomia baldin eta ekonomia bideragarria bada. Ekonomia guztiak ari gara ikusten ez dira bideragarriak. Ekonomia bideragarria bada, epe luzera ere bideragarria. Ingurumena bizigarria bada, osasuntzua. Eta gizartea bidezkoa bada justoa, hori dana daukana, hori izango litzateke garapen iraunkorra. Hiru zerroiek, tak. Eta horrez bada sartzen, gizartea bidezkoa bada, baina ekonomia ez bada bideragarria, edo ekonomia bideragarria, baina gizartea ez bada bidez, zoze falta da. Orduan, claro, baina nik uste dut badela garaia txipa aldatu eta ezin da ingurumena, gizartea eta ekonomia hiru zirkulo nolabait esateko garrantzia berekoak balira bezala. Horregatik esaten nuen, ni hau gustatzen zait. Zera, gizartea bizi da ingurumen batean eta ekonomia gizartearen partea da.
edo zen hasieran. Nik grekera ez dut ezagutzen, daukat astirik. Baina esan egiten dute ekonomia grekeraz ekonomia dela el arte de gobernar bien la casa de uno o de una. Ekonomia gaur eguna, dakizar den, baina no es el arte de gobernar absolutamente. Eta ikustea baino ez dago, ekonomia horriak gure zeretan, ez? Orden, claro, ni unibertsitatean nago, eta harrituta geratu nintzen orain dela urte batzu ja, jakintza arloak unibertsitatea mundu osoan dagoz banatuta 5, hau da, ni geologo modura nago zientzia esperimentaletan. Vale. Gero dago osasuna, eta ekonomia eta non dago? Ekonomia dago zientzia sozialetan. 5 esparru zer nago, badago bat zientzia, eta handago ekonomia, zientzia sozial bezala. Eta badatorre grekerazko definizio horreka, el arte de gobernar la casa de alguien. Hori soziala, baina zeinek esango zuen gaur egunean ekonomia ofizialari erreparatuta, sistema ekonomikoari soziala dela. Horregatik, batzuk esaten dute, ekonomia ulertu behar da gizarte baten parte bezala, gizarte zientzia delako. Eta gizartea bizira lurralde batean, planeta batean, non aldeko eta kontrako zer batzu ditu. Badira arrisku naturalak eta badira mugak, baliabideen mugak eta barrez. Horregatik, nazio batuen erakundetik atara gabe, idazkaria zenak, Johannesburgo noain dela hainbat urte egon zen bilera la cumbre de la Tierra, Rio de Janeiro, +10, gogoratu Rio de Janeiro izan zela 92an, 10 urte geranduago egin zen Johannesburgon, eta garaian artean nazio batuen idazkaria zenak esan zuen, iraunkortasuna, garapen iraunkor hori, lortzeko ezinbesteko 5 erronka markatu zituen berak, planetako leku guztietan. Ez da Europan, ez da autonomia erkidego honetan, ez da Araban, ez da leku guztietan. Arabako leku guztietan, Araban gagozela. Eta berak esaten zuen, 5 erronka, energia, funtsezkoa da, garapen iraunkorrerako. Energia, osasuna, zer esanik ez, ura, nekazaritza, elikagaiak, eta biodibertsitatea. Nahi baduzu ezartzen bazaret internet UEAF zer honekin mundu bat topatuko duzue. Zera bakoitzaren iniziala. Ni saiatu naiz euskera zerolan ganorazkoa eta ateratzen zait bueno edo errezago igual gogoratzeko huebon. Ura, energia, biodibertsitatea, osasuna, nekazaritza. Baina 5 horiek funtsezkoak dira garapen iraunkorrerako bidean. Lekuan leku. Eta behiratu, zein egoera bizi garen momentu honetan elikagaiekin, ura, hemen euria egiten duenez, txinez pasadan astean, orain dela 2 dana ziren kaseta, eki lehortea eta, batzutan ez daukagu lasaitasunik gauzak eta ulertzeko energia, zer esan, biodibertsitatea eta barta. Epa. Hau pasatu. Hemen dauzkazue, 17 helburu horietarako helburu nagusiak, ez da? Pobrezia mota guztiak desagertzea, ura eskuragarri jartzea, kudeaketa jasangarria izatea, guztiok saneamentua izatea mundu osoan, 12, konsumo eta ekoizpen, jasangarriak bermatzea, hiriak eta giza kokaguneak inklusiboak, erresilientea, modako beste hitz bat, jasangarriak izatea, desberdintasun sozialak eta territorialak eta murriztea, azpiegitura erresilienteak, hazkunde ekonomiko jarraitua, baina, esango garapen ekonomiko jarraitua, energia eskura, jasangarria, hori da. Eta hemen ez daude danak, falta dira beste 13, hau da klima aldaketarekin lotuta daukana, neurri urgenteak, premiazkoak hartzea klima aldaketaren eta haren ondorioen aurka egiteko. Eta, karo, hemen izan dira kritika, eta ni bat nator kritika horiekin, ura, ez da
helburu bat izan behar da transversala, baina kontuan hartu gero eta argiago daukagu egunero edo astero irakurtzen dugu edo entzuten dugu gure hedabideetan, klima aldaketa hortxe dagoela, geratzeko etorria dela. Klima aldaketa beste guztia baldintzatzen du. Beste guztia baldintzatzen du. Klima aldaketa dago baldintzatzen, ze kapazidade daukaten nazio batuen erakundeak berak ere Afrikan bermatzeko ura eskura izatea, jendea, gero eta idorrago, lehorrago diren lurraldetan, gero eta migrazio klimatiko gehiagoari da zbertatzen, gero eta eskasagoak elikagaia, gero eta... Orduan, klima aldaketa, eta gogoratzea besterik ez dago, pasaden udazkenean, 2022an, hor izan genuen, hainbat argazki kurioso, ura barkuz eraman Bilbotik eta Urdaibaira, biosfera erreserba, hori kriston kontrasana da, baina ikusi genuen ere Frantziako hainbat zentral nuklearra itxita, esoketalako ondoko erreketa, ibaietan, behar beste ur osteko prozesuak, edo Alemanian eta garraio asko, ekonomia garraio asko, Rin ibaitik eta egiten da, eta hain zen txikia eta emaria, non, esin pasat, eta nago Europan, Orduan, pentsatu behar da, klima aldaketa ez dela beste helburu bat, baizik eta beste askoren edo guztien txapela dela. Horregatik, esango genuke, segun eta zer egiten dugun klima aldaketari aurre egiteko, horrek adierazten du hori da ispilu, ze seriotasunez ari garen hartzen Agenda 2030. Eta hau ez da irakurtzeko, bakarri zuek ikusteko egon badagoela nonbaiten. Claro, guk esaten badugu 2030erako helburu hoietan eta hainbat azpi helburu edo helbide hoien barruan eta nahi dugula lortu, halabeharrez behar ditugu adierazleak, indikadoreak jarri eta noizean behin neurtu eta esan, ez baditugu gauza kuantifikatzen, zelan jakin bideo honetan ari garen ala ez. Horregatik hemen, helburu 17 bakoitzerako, hemen dagoz beste batzu, badira goian, fikatzen bazarete, da nazio batuen erakundea jarritako adierazleak. Europa Batasuna jarritakoak eta kasu honetan Eusko Jaurlaritzak jarritakoak. Esate baterako. Bigarren helburua da gozea amaitzea, elikagai segurtasuna, elikadura hobea, nekazaritza jasangarria, leku guztietatik, eta orduan, zeintzu dira hori benetan helburu horretan aurrera goazen seinale modura Jaurlaritza proposatzen dituen adierazleak. Esate baterako adierazle bat da obesitate tasa. Hor, badagoz datu batzuk, eta hor jarri alduzu. 2015, 2016, obesitate tasa zelan doa, gora alabera. Zenbat nekazaritza ekologiko kilometro karratutan edo, zenbat daukagu? Inbeste, behintzat kuantifikatzen ari gara, eta hori da nazio batuen erakundeak berak eskatzen duen monitorin, edo hau da, adierazi, esate baterako, beste helburu ekonomiko edo sozial batean. Zenbat enplegu tasa, edo desenplegu tasa, edo zenbat partikula dagoz hirietan, airean, hor esekian, badagoz hor parametro batzu, baina jarri behar dira, eta horretarako bakarri ez. Ikusten duzue, haue biak, azkeneko biak esate baterako, urarena, seigarrena, hemen zer proposatzen duen adierazle bezala nazio batuek, eta hemen esate baterako Eusko Jaurlaritza, fijatuko gara ibaietako uren kalitatean, ze badagoz parametro batzu. Konkretuan, Europa dino fijatzeko oxigeno eskari biokimikoa. La demanda biokimika de oxigeno, hori da parametro bat askotan neurtzen dena erreketako uretan. Baina, neurtu egiten da, hori da kontua, adierazlea. Uraren kostu unitarioa, Jaurlaritza dino hau izan daitekela egokia. Ez da gero hori zelan interpretatzen den, hau taula dira. Hemen ni jarri dut, ura eta. Bada gauza bat nitzat, eta da, egun hauetan esate baterako, azkeneko euriteak eta kendut aurretik eta ni hainbat komunikabide, hainbat kasetari, inaki galdera batzuk eta lehortea, egon da hor,
psikosi bat lehortea, bueno, momentuz ja pasatu da, igual datorren astean berriro gaude psikosi horretan, eta, bueno, konkretuan arabatik, eta zu, eta nekazaritzak, eta urbarik, eta auta bestea, eta nik uste batzutan galderak txarto egiten direla, nire ustez. Ze batzutan kasetariaren galdera da zu, maiatzean eta euri gutxi, eta udarantza, goaz, eta gero udazkena, gero eta lehorrago izaten ari dena gure inguru hontan. Horren galdera da, nekazaritzatek ikusita, nondik atara urgeiago? Eta, igual galdera egokiena ez da hori. Igual galdera egokiena da Roberto Bermejo bere definizioan zioen bezala lasai hartu dezagun, baina igual egin behar da transizio bat ere esanez ze nekazaritza da bideragarria ez gaurko kliman baizik eta datozen hamarkadetan etorri edo izan daitezken klima eszenario horietan ze aldaketa egin behar da. Ezin dena da, ni nahi dut hau mantendu ur konsumo handikoa dena eta galdera nondik ekarri ura. Igual galdera da, hau da dagoen ura, egon daitekena klimarekin. Orduan, pentsatu behar da, igual beste produktu batzu edo erregadiorako beste sistema batzu, ze lehengo agunean, debate batean, Radio Vitoria hain zuzen ere, Espainiako Nueva Cultura del Agua hango neska batekin, eta berak esaten zuen, Espainian ehuneko konsumitzen den, erabiltzen den uraren ehuneko 80tik gora, leku batzutan 85 inkluso, erregadiorako doa. Lehorte egon, ala ez egon, ara doa. Ehuneko 85. Claro, da, errentagarritasuna handiko erregadio produktuak dira. Eta diozu, bale, bera neska esaten zuen, baina ehuneko 85, baina produzitzen diren elikagaien ehuneko zenbat doaz gero Ipar Europara. Hain zuzen ere, azkenean da, ur konsumo handia duten kultibo batzuk, Mediterraneo lehorrean kultibatzen dira, ez dagoen ura ere nolabait esateko erabilita, azkenean asko eta asko konsumituak izateko euritasun handiko Europa, erte Europan edo Alemania, Holanda eta... Karo, batek esan dezake, karo, han ura badukate, baina eguzkia ez. Bueno, baina egokitu beharko da. Segero mugimendu horretan badoa garraio pilo bat, eta karbono emisioak, eta dana da pakete bera, ez? Orduan, horretik lehen esan dut, inertzia batzuk aldatzen ez ditugun bitartean agenda geratuko da paper guztian, ez? Eta ni hemen zirkulartasuna jarri dut, ze orain hasi dira Europan, hain zuzen ere orain dela 2 urte eskaz, Europako Parlamentuak atara du direktiba bat, oraindik transpositu, uste dut zaten dela gabe dagoena, eta da, zelan bermatu behar den hondakin urak, hau da kasu honetan Gasteizekoak Krispijanan arasten diren urroiek eta berrerabiltzea, eta da gauza kurioso ba, leku guztietan entzuten nago ekonomia zirkularra, inoiz ez dut entzun ekonomia zirkularra baino uraren erabilera zirkularra. Europako eta Ipar Amerikako hainbat lekutan, Kalifornia da adibide, orain dela hamarkada asko, araztegietatik ataratzen den ura parte bat errekaradoa, alabeharrez, eta beste parte bat erabiltzen da, beste erabilera batzuentzat, hain exigenteak ez direnak, uraren zera eta, edatekoa exigentzia hundieneko ura da. Baina gero komunean eta horre zera ematen dugunean, edo kalea garbitzeko zeledon bajatuta gero eta ez dakize, horari gara erabiltzen, ez estreptokokorik ez dakize, ez daukan edateko ur bat erabiltzen da. Eta hor, nidakidanez, adibide bakarra ezagutzen dut, hain zuzen ere Krispijanan, non erregadio arrato da komunia erregantez, eurek hartzen dute Krispijanatik ataratzen den ura, zadorrara bidean doan hori, separatuit ekainetik irailera badokate baimena 3 hilabete, eta gainan osasunarena ere, eurek beste tratamendu askoz ere indartsuagoa ematen diote urari,
eta urak dituen ezaugarriak, hirugarren tratamendu tertziario esaten den hori erabilita, ur hori erabili daiteke konsumo zuzeneko elikagaiak ureztatzeko. Konsumo zuzenekoa, ze hor ere, ze ur klase behar duzun erregadiorako ez da berdin zereala bada, gero edo erremolatxa, gero daukala zer bat, edo bada tomatea, gero egiten duzula hori, edo letxuga bat, edo, orduen, exigentzia diferentea dira legez. Eurek bete egiten dute hori. Eta bueno, da inbertsioa. Inbertsioa bada, baina ezin da bakarri begiratu. Aske karua da, baina ura da, berziklatu egiten duzuna. Eta gu oraindik ez gaude orbita horretan. Inon ez dut ikusi zirkulartasuna Jaurlaritzaren uraren kontuetan horretan. Hori bai, uraren kostua, horre asko diskutitu daiteke, kostuetan sartzen garenean, kostua zeinek ordaindu, zer den interes orokorra, zer pagatu behar den aurrekontu publikoetatik eta zer norberaren poltsikotik, hor beste mundu bat dago, baina sartzen da agendaren espiritu eztabaida horretan, ez da? Klima aldaketa esan dut, ez? Hemen ere, adierazlea, gure gazen emisioa ia gutxitzen ari garen, handitzen ari garen, baina hori kontatu egiten da, kontatu edo estimatu. Bueno, eta orduan, claro, hemen Europak eta badauka, eta jarri ditu Espainia eta Frantzia, estatuen datuak dira, ez gurea bezalako autonomiena, ez da? Eta hemen ikusten duzue, Spain, zelan 17 horietan, zelan dago momentu honetan, ez? Bueno, igual orain dela urte bete, 6 hilabete ez da zarra, inondik inora. Eta orduan, hemen daukazue, berde dagoena da lortu dugula ja helburua, ez dago ezer berde. Hau da, hauek, ez geziak, hauek. Hemen beste hau marroi antzeko hau, oraindik badira erronkak, bidean. Zenbat eta ilunago esan, erronka hemen esfortzu gehiago egin behar dira, Eta horren, non egin behar dira esfortzu gehiago? Esate baterako, hau egia esan ez dut ulertzen, zero hunger hori da, zero gozetea, arraro biten zait Espainian zero gozetea esatea askoz ere gehiago egin behar dela. Karo, ze hau dago eginda, estatuek aurkezten duten adierazleekin. Horren, segun adierazle, igual ez da hain adierazle, baina arraro egiten zait, ez? Esaten badia zu beste leku bat, baina esate baterako, klima aldaketari aurre egiteko, de puta pena. Ekosistemen konservazioa bizitza lehorrean, txartu. Hau, desengo lanpostu duinak eta askunde ekonomikoa. Askunde ekonomikoa berriro sartzen gara, baina ser decentea, puestos de trabajo, trabajos decentes, gorri. Eta gero, hau da egoera, eta hau gezia ja dira zertan ari garen, ez? Orduen, gorantza doanean da, ari garela, ez dugu lortu, baina ari gara ondo, beste batzutan ez dugu lortu, esate baterako, consumo y producción responsables. Txarto gaude, estatu maila, baina txarto ere ari gara. Ordioz, hau igual lupas begiratu behar da hobeto, eta baina esan nahi dut, adierazlek horretarako balio dutela. Eta bagoaz Frantziara, eta Frantzian ja ez da ingorria hau, zero hunger hori, eta hemen pobrezia, listo, ez daukatela pobrerik, berde. Baina non daude txarto? Responsable y consumo, responsables, consumo y producción responsables, oso hiritar ez onak gara, edo esate baterako, zer esanik ez, Frantzian ere klima aldaketari aurre egiteko, hitz asko, baina gero datuetan, edo ekosistemak, edo ozeanoetan, edo berdin, ekonomia eta lanpostu duinak, ez dakize porcenta, ikusi beharko zen, ze adierazleak ez dira berdinak, Espainian, Frantzia, baina esan nahi dut horretarako balio dutela, gero noizean behin argazkia egiteko, ezta? Eta, karo, badago beste dokumentu bat, ni urtero, urtearen hasieran, badakizue hor,
albiste izaten da, Davosen, Suizako Davosen batzen dira munduko zer guztiak, ezta? Bueno, hortaz aparte, hauek dira, Foro Ekonomiko Mundial, ataratzen dute urtero dokumentu bat, munduko inkesta eta euren sareak eta eginda, eta ni begirada ematen diot beti urtarrian, eta da, hau da azkena, aurtengoa. Eta da, Global Risk Report da, arrisku globalen txostena. Eta hor da modezu, hau ezer dioten. Eta, bueno, errepikatu egiten dira gauzak, urte batetik bestera. Baina hemen esate baterako daukazu, arrisku globalak, bidean diren ustez, arrisku globalak, larritasunaren arabera sailkatuak. Epe laburrean, 2 urtera begira zein izan daiteke arriskuen probabilitatea gertatzeko batetik 10-era, eta hau, epe luzera, 10 urtera ze arrisku global espero daitezke. Ikusten duzuenez gehienak berdeak direla. Eta berdeak beti koloreak holan dira, berdea dira inguruari lotuak. Eta jartzen duzue zuzenean ingelesez irakurrita, fallos en la mitigación del cambio climático. Arriskua da hori. En la mitigación, hau da, emisioak ez ditugula gutxitzen. Bigarrena, probabilitatean, fallo en la adaptación al cambio climático. Diferentea da mitigar, gutxiago, eta adaptar berdin da, naizta kapaz izan orain 0 botatzeko, neutraltasun edo esaten den hori, hainbat urtetan aguantatu beharko dugu eta adaptatu beharko dugu datorrenari. Ari gara, utz egiten. Hirugarrena, desastres naturales y eventos meteorológicos extremos. Laugarrena, pérdida de biodiversidad y colapso de los ecosistemas. Crisis de recursos naturales. Litio, bronce, eta hori gabe ez dago zelular, dago mugikorrik, ez dago. Eta hau, daños ambientales de larga escala. Orden, gorria, migraciones involuntarias. Siria, orain Yemen, edo migrazio klimatikoak, arrisku bezala. Ari gara, milioi persona denbora motzean, batetik bestera. Erosión de la cohesión social. Bueno, esan nahi dut, klima aldaketarena ikusten duzuenez, eurek esaten dute, ez dakit nongo alderdi troskistak, ez Davosen batzen direnek. Orduan, bakarria amaitzear eta urarena ikusten duzue, hainbat estudio egin dira, hau da 6. urarena, orduan hainbat jende lotu du eta ikusi du urarena, hau da, ura eskura izatea etxean, saneamendua izatea, da, ura eta saneamendua, hau konponbidean jartzeak, automatikoan asko lagunduko lukela beste batez ere, esate baterako 3. Portzendaje handi batean, hau konpontzeak ekarriko luke osasuna bermatzea edo hobetzea. Ekarriko luke gozetea amaitzea edo behintzat bideratzea. Nekazaritza egongo zen eta aukera. Ekosistemak berreskuratzea, pobreziari behintzat freno gehiago jartzea. Hau da lan bat, konkretuan hemen daukazu lana, nahi izan ezkero, eta esaten dugu, ze garrantzia daukan 6. konpontzean beste guztia, eta hemen ekarri dut ikusteko hitzezi zer esaten duten horiek, eta bakarri, urarena hemen mundu badago, baina bai 2 gauza, 2 diapo, bat, hau. Uraren zirkulartasunaz ez da hitz egiten, zoritzarrez, ez da hitz egiten. Asko hitz egiten da karbonoaz, oso gutxi uretaz. Eta nintzat hori tragedia bezala sentitzen du. Baina badago gauza bat munduan, orain dela urte asko ari dena, eta da lokarri bat, da ze erlazio dagoen energia, ura eta elikagaiak. Eta ohitura daukagu elikagaiak aztertzeko kontuan hartu gabe urak zer eragin daukan elikagaietan eta elikagaiek zera duten uretan. Baina ez da bakarri erlazioa ura eta elikagaia, baizik eta
ura mugitzeko energia behar da. Baina energia ere badago energia hidroelektrikoa. Hau da, bada alde biko erlazioa. Energia, kurioso bada ere, Ukrainiako kontu honetan agertu den gauza bada, zelan garestitu den erregaiak, gazak eta horrekin batera garestitu da ongarriak. Ongarria garestitu dira, garestitu delako energia. Ze ongarrien produzioa bera oso energia konsumo handiko prozesua da. Ni hainbat eta saiatu naiz, aberia horrelako zerbait dagoen Araban, esateko ze produzio daukagun, ze exigentzia dituen uretan, ze exigentzia dituen energian, zelan lokarrian hartuta eman alzaion transizio, irtenbide ganorazko bat iraunkortasunaren bidean, kasu konkretu honetan, Arabako nekazaritzari perspektibaz, baina ez bakarri eligaiak behar dutez, adaptatu behar gara, ura, energia, elikagaiak. Eta bada gauza bat, harin batean irakurreta, zuek gero erreflexiorako, hor jartzen du, persona batek 1000 litro behar du urtean edateko. 1000 litro urtean, hau da, gutxi gora bera, 3 litro, edateko, egunero. Jaiak aparte gutxi. Baina 1000 bider gehiago ur behar du persona horrek elikatzeko, behar dituen elikagaien oinarrizko bete beharra azatzeko. Beste modu batean esan da, persona batek etxeko bete beharrak azetzeko gutxienez egunean 50 litro. Etxean, persona batek, Jaurlaritzaren datua dira, gutxi gora bera 120 edo erabiltzen dugula egunean. Persona bakoitza, etxean, denetariko, komunean, garbitzeko, arroparako, baskaltzeko, fregona pasatzeko, ez da gizer, eta, 50, edateko bakarri 3, beste guztia. Baina, gure dieta bada 3000 kilokaloria egunekoa, dieta hori bermatzeko behar diren elikagaiak produzitzen diren lekuan, izan daiteke Araban edo izan daiteke Murtzian, edo izan daiteke Perun, eta handik egarri, baina 3500 litro behar dira. Hori ez da produktuan datorren ura, hori da produktu hori, elikagai hori produzitzeko jatorrian, hemen edoan, erabili behar izan den ura. Azkenean zein da honen konklusio interesante bat? Askoz ere ur gehiago jaten dugu, edaten duguna baino. Eta hau ez dago konsideratuta ur politiketan, eta nekazaritza plangintzetan. Horregatik, bada, eta hau da azkena, bada liburu bat, askotan aipatua izan dena, Club de Roma, bat ere, ez da, holan esateko, fidatzekoa, segun. Horrek eta agindu zuen, 82an liburu bat, Meadows eta hau edea estatu batuetako ikertzaile batzuei, eta atara zuten oso liburu interesantea, más allá de los límites del crecimiento. Eta ezagutzen duzuen, baina hau zen bigarren partea, ze justo 20 urte lehenago, 72an, autore beraiek hiru ziren, eta Romako kluba bera 20 urte lehenago eskatuta, atara zuten liburu bat, zela Los límites del crecimiento. Oso famatu izan da, liburu hori, eta orain dela esasko, eginda hainbatetan, medioetan horren aipamena, 50 urte pasatu zirelako, udazkenean. 20 urte beranduago atara zuten, Romako klubak eskatuta, más allá de los límites del crecimiento. Eta oso importantea da, eurek esaten zuten, orain dela ja 25 urte, eurek esaten dute, la sociedad puede, erderazko liburutik hartuta, la sociedad puede responder de 3 formas a las señales de que la utilización de los recursos y la emisión de contaminantes han crecido. 82an esan da, kontuak atera handikona. Puede responder de 3 formas. Una, negar las señales, negacionismoa. Son respuestas negativas a tratar los problemas planteados, aseguran para el futuro problemas aún mayores. B, aliviar las presiones mediante artificios tecnológicos o económicos sin modificar las causas subyacentes. Son medidas, el uso más eficiente de los recursos, el reciclaje de basuras, etcétera, que se necesitan con urgencia, bai.
que permitirán aliviar las tensiones temporalmente, pero ninguna de ellas hace nada respecto a las causas de esas presiones. Esaten dugunean, eta markatu minutu bate, uso efiziente. Ni esaten didatenean, lehen hau egiteko erabiltzen genuen ez dakizen bat energia. Orain efizienteago gara, askoz ere ur gutxiago eta energia gutxiago erabiltzen dugu hau egiteko. Bai, baina lehen 10 egiten zenuten 20 urterako balio zutena. Orain egiten duzue 200, askoz ere gutxiago izorratzen direlako. Beraz, kontuz, hau esate da, artificios tecnológicos por unidad de producto. Baina, haunditzen baduzu el producto, zein da el cómputo total. Eta eurek esaten dutena da, dar un paso atrás y reconocer que el sistema socioeconómico, tal como está estructurado, eta ez dut uste hobera egin dugun 82 en la actualidad no es gestionable y consecuentemente hay que cambiar las estructuras del sistema. Eta esaten dute beste horri batean, baina liburu berean, muchos modelos mentales están demasiado imbuidos de la noción de crecimiento como para permitir imaginar una sociedad sostenible. Eta niretzat hori, eta lehen Einsteinena esandakoa ere funtsezkoa dira, ulertzeko ia ze seriotasunez hartzen dugun 20-30 agenda hori. Bueno, liburuan baduzu, hori erresa da arrapatzea, más allá de los límites del crecimiento. Da totxo bat, baina interesantea. Bueno, punto. Orain, estudan aurrekoa. Horrela, bale, eskerrik asko Iñaki. Ez dakizuei, baina niri motza iruditu zait hitzaldia eta pasa dira ordubeteta 10 minutu, Ondo badiritxozue, orain galderak eiteko aukera izango dugu. Aritz urtzi etorriko da orain, eta galdetu nahi duenari utziko dio mikroa. Bai? Eta izango dugu, ordu erdi gotzi gora bera hori egiteko, eskerrik asko. Bueno, galdera edo zuen burutazioa, nik ez daukat erantzun batzu, bai, beste batzuk galdera modura erantzun modu nik ere. Arratsaldeon Iñaki. Azalpena oso argiak izan dira, baina, bueno, nire burutazioak dira, zezuritzen hau guztiz ezinezkoa dela, neurri batzuk hartzen dira eta oso ondo jarrita daude. Alde batetik, epe batzuk jartzen dira, eta nire ustez direla, helburuak nolabait idealak, bizitzan hainbeste ideal ditugun bezalak, horra joan behar dugula, baina inoiz iritsiko ez garela. Esan nahi dut, sistema kapitalista batean bizi garelak, oinarria da konsumoak, eta gero eta gehiagoari gara konsumitzen, eta ekonomia, eta ez bada konsumitzen, ekonomia ez doa ondo. Eta ez bada ondo, guk, esan nahi dut, Europan, gobernuak botatzen ditugu, edo gobernuak erortzen dira. Sartu gabe, daudela, milioi pilo bat daudela, ekialdean, mendebaldean eta bar, garapen bidean daudela, eta horiek ere eskubidea dituztela guk izandako bidea nolabait beraiek ere egiteko. Beraz, ikusten dugu aldaketa klimatikoa, edozein helburu ez da hartuta, baina nolabait esaten dugu, ez dakit, atzetik datozenak. Teorian ondo ikusten ditugula, baina praktikan ikusten dut ez gaudela pres sakrifizioak egiteko eta behar den, ez dakit, ekonomia hori askundea baino da, ez dakit, orain ja hitza ez datorkit, baina, garapena, bai, baina esan nahi dut hori konformatzeko gutxiagorekin, hau da, esan nahi dut, ez dakit, oso pesimista nahi zalde honetarrik, ez dakit, nola ikusten duzun, baina, klaro, beti historian zehar bezalak egon dira pentsalariak eta, horiei esker gizartea aurrera joan da, baina da esatea bezala, helburua da gerrarik izatea. Historia osoan beti egon direlak eta jarrituko izaten, baina, gure helburu izan bada porrokatzen egunero hori gerta ez da bi, ez dakit.
rollo gehiegi sartu dizut, baina, bueno. Ez, ni egunean zehar neure buruari galdera hori, igual, esageratu bari 2 milioi bider egiten diot. Zertarako, gero, behiratzen duzut adierazleak, ez? Klima aldaketa, ura. Ni hainbatetan galdetu diat, ez da, baikorra la eskorra naizen, eta ni normalean esaten dudana da, ni eskorra naizela. Baina gehitu egiten du gauza bat. Ni eskor aktiboa konsideratzen naiz. Nahiago dut eskor aktibo bat 200 baikor pasibo baino. Kontua ez da baikorrala eskor da. Eta ni badira esaldi edo esaera batzuk eta garrabatuta geratzen zaizkit eta erabili egiten ditut aldudanean, apur bat, erreferente modura. Ni goratzen naiz, orain dela urte asko irakurri nuen elkarrizketa bat, hau zelan da, Paraguaikoa dau, Galeano, Uruguaikoa da, Eduardo Galeano, bai, Uruguai, Paraguai, Uruguai. Eta berak, hitzaldi batean, berak esan zuen, ez, goixero eta altzatzen denean, jantzi eta lehioa zabaldu eta ikusten du utopia Kasakristo. Egunero pasatzen ditut 20 ordu, gauzak egiten aktibo eta ibili eta ara eta hona eta etxera heldu eta lehioa ixtera noanean behiratzen du eta utopia leku berean zeitzen. Eta kasetari batek eta galde zeon. Orduan, egunero mugitzen eta utopia beti distantzia berean badago, merezi aldu. Eta bera esan zuen, ez du mereziko ba, gutxienez ibili egiten naiz. Mugitu egiten naiz. Ni alde horretatik, baina aukera dudanean eure gogoetak edo konpartitzeko edo idazteko edo ez dakit zer edo ikasteko lehen esan dut, irakasle baino gehiago naiz etengabeko ikaslea eta ni bada alde batetik jendeari transmisioa lagungarri bazaio behintzata, baina bestetik, eta entzatuz importantea, da nini gustora sentitzea. Osea, ni hau prestatzen eman izan ez banu denboratxo bat, eta igual orain egongo nintzen ni alde rural alde batean bizi naiz, aspaldian utxita Bilbo, eta igual egongo nintzen pote batzuk hartzen. Eta ebitu, bentsaten nago konsumitzen. Bueno, torri naiz autoskan, bizi naiz ez Gasteizen edo Bilbon bez, ez? Baina esan nahi dut, kontradizioa deno dozkago kontua da, nik uste dut importantea da bilatzea, zigi zaga bada ere bilatzea, zera, beti, Galeano esaten zen bezala, utopiarantz. Beti urrun dagoela, baina bentsat ibili egiten ez. Ze egongo baniz geldi, baikor edo eskor, baina pasibo, orduan ja, orduan nik uste dut horretan jakin behar dugula zelan eskorkeriari eskortasunez edo erantzunez, aktibo. Eta ez duzula ikusiko hau eta bestea, inork ez duela inoiz ikusiko, ni bentsate egin du neurea. Bitartean, egingo diondik bat. Aipatu dezu hasiera, aipatu dezu inflexio puntua. Agendak ekarri behar duen edo ekarri behar zuen inflexio puntu hori ez dakit aipatutako Krispijanako adibidean, arrato elkarteak sortutakoa, Kalifornian oinarrituta, ez dakit hoiek izan daitezke inflexio puntu hoien adibiderik, nola ikusten duzu? Nik uste dut inflexio puntu asko eta askotarikoa direla, ez? Benetan hirietako izan Gasteiz, batez ere hiria handiak, ez da? Bilbo metropoli edo, hostia, horko denok daukagu planta arastegi bat, ez da?
eta hor etengabe dago hor zer bat, ez? Eta ataratzen dena errekara doa, eta errekak behar du hori. Osea, ezin da zirkulartasun hori planteatu, batzuk esatu duten bezala, lenguan bati esaten entzuten nion. Bati ez, aipatu nuen, orain dela hainbat urte, Borrell, orain Europako diplomazia buru edo dena, bera izan zen, Felipe González zen ministroa, ez da? Eta garai hartan urarena zegoen bere ministro de Obras Públicas, izan zen izenetan. Bueno, bere esku zegoen uraren azpiegiturak eta gobernua. Eta garai hartan eztabaida handia zegoen, gero ja hor geratu zen, el trasvase del Ebro. Oso planteamiento gainean guztiz zera ez, transgenikoa. España húmeda da agua a la España seca. Ez da, hola en plan, errez esan da ez da, eta dice, bueno, ¿por qué la España soleada no da sol a la España de nubes? ¿Y por qué la Comunidad de Madrid no tiene costas? Bueno, bazegoen debate hartan, dela urte askota debate luzea izan zen. Baina debate horren arira Borrellek ministroa zena uraren kontuetan, berak esan zuen. En España no hay trasvase más estéril que los 5.000 hectómetros cúbicos de agua que anualmente el Ebro malgasta en el Mediterráneo. Horren, karo, hori nire amak esango balu, ama, guazen koinak bat hartzen eta esango dizu, zer den erreka. Baina ministro batek esan da, Ebrotikan, deltatik eta nora eta Mediterraneora gaina doana dela trasbaseta, diskortia. Zelan esaldu. Zan nahi dut. Arastegi batetik ataratzen, guk hemen gure uraren kudeaketa berdin da non, berdin da, Bizkaiak, erraza da, daukagu, ura hartzen da kasu horretan Zadorran, zuen kasuan dago etap de la estación de tratamiento de agua potable da Araka, banatu egiten da, erabili, bildu egiten da, Crispijanara. Eta Crispijana, errekara. Eta hori emaria gutxi gora bera urte osoan antzekoa izaten da. Hemen ez dago populazio aldetik, eta udan igual, konsumo gehiago, baina ez da. Horren, guztiz lineala da. Horren, zirkulartasuna esaten denean, eta Europa hasi daia nolabait dokumentuen bidez behartzen edo estatuak serio hartzen, klima aldaketari aurre egiteko, adaptaziorako beste zerbait bezala da, momentu urtean zehar, momentu askotan, zuk ez daukazu arazorik, ibaiak ere ez luke arazorik izango, baldin eta dana bota gabe parte bat desbideratu, hori da arrato komunitateak egiten duena, badauka baimena ekainaren 15-tik irailaren 15-era, horre da, hau da, uda, kultibo uda, orduan eurek eramaten dute euren planta batera, eramaten diote urari 3. trataera bat, eta ja horrek betetzen ditu askoz ere zer gehiago kalitatekoak Zadorrara joaten dena baino. Zadorrakoa betetzen du erreka batera botatzeko, bestea erregadiorako, lehen esan dudan bezala. Orduan, karo, hori behiratzen baduzu, hori antzeko Bizkaian, antzeko egiten du Petronorrek ere erabiltzen duen uraren parte bat, bere instalaziotan atzera botatzen du eta birziklatu nahi izan ez, birziklatu hobeto, eta egiten du bebai Crispijana dena Bilbon metropolian, dela Galindo, dagoela Burzeñan, ez? Han ere, Crispijana baino alako 5 edo 6 bidera handiagoa da, eta horre ere, ura azkenean ataratzen dena parte bat birziklatu egiten dute, eta erabiltzen dute, eta orden ez dute hartzen zaretik, hartzen dute, baina zu begiratzen duzu, ura agentziak ataratako azkeneko lehortearen kontrako plana, eta datu horiek ematen dira, baina ematen dira, eta jo, bai, ondo dago, baina hori inflexio puntua alda. Inflexio puntu importantea izango litzateke baldin eta
hektometro kubo bat urtean edo izan barik, 10, 15, 20, hau da, leku askotan egingo balitz, etorren diozuzu. Ze pentsatu, lehen esan dut, 3 litro egunean edateko. Baina etxera datorkigun ura, ur garestia da, tratamendu handiko ura da, horrez dago zalantzarik, baina berdin erabiltzen dugu edateko edo komunetik botatzeko. Eta logika batean dizu, ur diferenteak izan litezke, baina sistema daukagun moduan ez du ematen. Beharko genuke zer bikoitza, baina Europa leku batzutan, nago Afrika, Europa leku batzutan, herri txikietan eta ematen duten ura ez da guztiz kalitate honekoa. Ez da guztiz kalitate honekoa, igual da birzirkulatua. Baina erabiltzen da inbat gauzatarako. Eta udalak berak, publiko, udalak berak eta banatu egiten du etxeetan eta edateko ura. Halako zera. Enpresa publikoak, hau da edateko. Eta zorrotean edo iturritik ataratzen dena, edaten baduz ez dago arazori, baina kontinu eta edateko hau da. Horren, separatu egiten dute bentsat. Ze kontua da, eta horretan ere oso kultura gutxi daukagu, niri esaten badiate, oinaki, hau ura ona alda. Ikusten duzu holan, baina demagun botatzen dudala zer susmagarri batean, ontzi susmagarri batean, ez? Eta batek esango du. Eta, karo, galdera bada ur hori ona alda, erantzuna, niretzat, ez da bai ala ez, nire erantzuna gailegoaz banaiz ere, beste galdera bat izango litzateke, segun zertarako. Ze nik igual edaten badut hori, igual pasatzen du gau osoa komunean. Irakurtzen. Baina txakurrari ematen badiot, arazorik ez. Botatzen badute piperretan, arazorik ez. Botatzen badute lorontzietan, arazorik ez. Hau da, urak erabilera asko ditu. Eta erabilera bakoitzak dauka bere eskaera kalitate aldetik. Haundiena beti izan da edateko ura, zer esanik ez. Horrek zabaltzen du bidea, zirkulartasuna, zera, eta esateko, planta batetik ataratzen den ura, igual honetarako ez, baina horretarako eta horretarako sartu, eta orain arte horretarako erabili duzun ura utzi akuiferoan, edo kasu honetan utzi zadorran, denbora gehiago daukazu hor, baina ez da, ni gogoratzen naiz, 88, 90, ez dakit zuen non egongo zineten, ni Goitibera sufritu nuen ura, Lehorte ura, urte oso bat Bilbon 12 orduko ur mosketekin, murrizketekin, gabaz, gainera, zen gabaz galtzen zelako gehien bat, eta gogoratzen naiz orduko partzuergoak, Bilbokoa, gero Bilbao Bizkaia, eta en fin, beste kontu bat da hori, berak eta bestea esan zuen, estamos aprendiendo la hostia, egia esan nien batetan egon naiz, egon diren gerente guztiegin, esan zenuten, que vais a sacar el libro blanco de la sequía, eta inoiz ez dute zer ikusi, baina esan behintzat, eta hor dago, zeretan, esaten zuten, tenemos que pensar en términos de circularidad, de dar más de un uso al agua. Pasatu dira 35 urte, eta orain Europa, atara du direktiba bat, non ezarri egiten dituen baldintzak, ze baldintza bete behar diren arastegietako urak, ze baldintza fisiko, kimiko, biologiko bete behar dituzten, berrerabiltzeko hainbat gauzetan. Hau da, pasatzea kudeaketa lineal batetik, kudeaketa ez 100%. Baina behintzat, euki zer gehiago, ez? Inkluso nekazaritzarako. Aparte, nekazaritzan aldaketak egin behar badira, nien naiz persona egokien horretarako. Esan nahi dut, nik uste dut inflexio puntuak askotarikoa. Batzu txikia dira, zuketzean jartzen baduzu plaka fotovoltaiko bat, eskala horretan egin duzu alako turning point bat, inflexio puntu bat. Zure herrian, gure herrian ari gara orain kooperatiba energetikoa eta jarriko ditugu alako espazio publikoetan Elisa eta plaka, ja beste 100 persona, ja beste eskala bada. Horren,
gauzak eta aztertu behar dira bakoitzaren eskalan. Gertatuko ez dena da jasangarritasuna, iraunkortasuna edo arduratasun hori, nahi baduzue, ez da etorriko egun batetik bestera. Osa da, jende eskor aktibo asko, gero eta gehiago gauzak egiten, eta igual momentu batean, honek hartu du beste dimensio bat. Baina han oraindik beste horretan ari gara hor. Eta horren impotentzia bat, igual hasi behar da gozatzen eskala txikian egiten diren gauzak, ez da? Egiten du, nire kontradizio guztien artean, baina egiten ari naiz gauzak, ez da? Eta hor esaten denean hori, baina hor lehenengo diapositiban jarri dudanean hori, testu batetik hartuta, hor gehien bat inflexio puntua autore horiek esaten zuten diskursoan. Inflexio puntua diskursoan. Ze milurteko horiek esan ditudan horiek, milurteko garapen helburuetan, helburua zen 3. mundua eta pobrezia. Orain da garapen jasangarria mundu guztiak, ego hemisferioa eta ipar hemisferioa, eta ja da dana integratua. Hor, egonda aldaketa kontzeptual bat, baina eurek ere esaten dute, karo, hori ez bada gero aldaketa kontzeptual hori ez bada eramaten, erabakiak eta hartzen diren lekuetan, azkenean gertatu daiteke hasierako horrietan jartzea, hainbatetan irakurri dudan bezala, hau zati ezina da, integrala da, ez da gitzen, eta azten zarenean gero adierazleak hau honena, baina ez dauela, adierazle bat ona dena gauza baterako, izan daiteke txarra beste gauza baterako. Eta eure jartzen dute adibide bat, ez da horre. Suizako ez daki kanton batean, enpresa hidroelektriko batek jartzen badu kriston zentral hidroelektriko bat, datua. Ari gara ez daki zenbat megabatio urte produzitzen energia berriztagarria. Ja, urdin ez, berde. Ondo. Eta gero, beste atal batean, galdu dugu biodiversitatea, erreka geratu da urbarik azpitik, eta ez dakiz biodiversitatea eta marroi. Eta ekintza bera da. Orduan dizu, gauzak ez dira zuri alabel, hemen ez da bain asko dauzkagu orain, berriztagarriekin, eta kontuak ez da zuri edo, hemen grisen barrena mugitu behar gara, baina beti ere jakinda norantza nahi dugun joan, ez? Eta horrek ez du laguntzen baikorra izaten. Baina bentsa laguntzen du burua etengabe zutan izaten. Ni beti zutan izaten dut, zera, ez? Baina, Eskor aktibo baten adibidea hartuko dugu, behintzat. Gozamena izan da, Iñaki, eskerrik asko. Zuei ere, eskerrik asko. Eta datorren ikasturtera arte, esan bezala, Iñakiren hitzaldiarekin amaitu dugu ikasturtekuak. Espero dugu, hori, aprobetxatu izana. Eskerrik asko, Iñaki. Bale, zuei.